irantzuleko naiz, artista garaikidea naiz eta disziplina desberdinak lantzen ditut, baina bueno, azkenenko boladan batez be hori, pues eskuekin egiten dana, pues hori margolaritza eta eskultura. Giza eskubideak eta sorkuntza artistikoa deialdian parte hartu nuen 2018an UNESCO etxearekin eta aurkeztu genuen proiektua FENRA izan zen, nuen emakumezkoen eskubideak, bueno, edo eskubideen bortxaketak islatu nahi genitun. Bueno, ba niretzako oso erosoa izan zen prozesua, azkenean bueno, artea ikusteko nire era, pues hori da, ez? Aputxo jendearekin lan egiten eta beraiek ere parte izaten, ez? Obrarena. Aste hauetan erretrospektiba bat osatzen ari dugu. Azkenengo 10 urte hauetan garatu egin diran erakusketa desberdinen zatitxo bat, islatzen ari dugu leku desberdinetan. Hemen adibidez Idarten, zentraditzen zati bat islatuta dago, baina beste leku batzuk ere aukeratu ditugu, ba, Montermoso jauregian, Ibaiondon kulturetxean, edota arte eta lanbide eskolan. Pues bueno, leku desberdinetan obra bat kokatu dugu, nolabait arreta deitzeko, ez, eta deialdiari buruz hitz egiteko, baita retrospektiba, ez, osatzeko. Gasteizko artistei animatuko nieke, pues apurtxo bete hori elkarte batekin elkartzea eta proiektu eraldatzaile bat aurkeztea, oso esperientzia polita dela eta nolabait, bueno, badago laguntza interesgarri bat, proiektua garatzeko eta hori, animatu eta parte hartu.